hizkuntza ez da, ni hizkuntza ez da, nire arazoa hizkuntza ez da, gubion arazoa hizkuntza ez da, gure arazoa hizkuntza da, herritar guztion arazoa. Feminismoa ez da nire arazoa, edo emakumeen arazoa ez da nire arazoa, ez da gubiona, ez da emakumeena, da herritar guztien arazoa. Alegia, nahi etxean gertatzen zaidana, hizkuntzarekin dela, edo emakume izatearen harremanetan gertatzen zaidana, politikoa da. Osa, gizarte sare baten, gure gizartean, bizi garela, bizi dugula gizarte hori, eta gizarte hori guk ere aldatzen dugula, ezta? Horaz, lehenengo puntuan nik esaten dut, euskaltzalea naiz, feminista naizelako, eta alderan, bai? Eta honekin zer esan nahi dut? Honekin esan nahi dut, nire esperientzia vitaletik, ni euskaltzale nintzala, euskaldun nintzala, edo beste modu batea esan da, ni espainola ez nintzala, espainolduna, esaten dute, eta mutila ez nintzala, ni momentu berean enteratu nintzen, bai? Alegia, edo ez nintzela mutilen berdina, eta ez nintzela erdaldunen berdina. Eta, hori izan zen, nire generazio hori gertatu izan zaion bezala, ondorengo ez dakit, konfrontazio egoera batean. Umetan eta ume elebakar izan da, eta nola ikastolako ume elebakar neskak matxakatzen gintuzten mutil erdaldunek kale bat gurutzatzerakoan eta horrelakoak, ez da nola behartzen gintuzten esatea tu eres castellana eta guk espainolez justu, eta orduan esan hor genuen si, kalea pasatzeko, eta esaten genuen no somos vascas, orduan ja problema bat ezan. Orduan hor kontuatze zara, neska zarelako, etortzen dira mutil horiek zure gana, eta euskalduna zarelako. Esango dut, nik hau ez nula ez bere momentuan, ez gaur egun trauma bezala bizi, bazta ere esaten dut. Eta hoi egiten ziaten batzuk, orain laguna ditu dela, eta euskalduna direla, eta bere seinalabak ere bai. Baina, esan nahi ni momentu horretan konturatzen naiz. Alegi, ezin dut mutiko bat bezala izan, eta espainola ere ez naiz, ez da. Orduan, pertsonalaren eta politikoaren ideia hori, feminismoak ekarri duna, uste dute hiztunaren planora, hiztun minorizatuaren planora oso ondo ezkontzen dela, ez da? Hemen gauden emakumeok sentitu ezakegu minorizatuak, edo subalternoak, edo baztertuak, edo garela, izan garela, eta izango garela hainbat tokitan, ez da? Eta nik uste dut hemen zaudeten gizonok, hiztun gixara ere sentitzen duzuela, hiztun gisa, baztertuak, edo leku batean jarriak, edo isilduak, edo subalternitatera eramanak izango zaretela behin baino gehiagotan. Alegia, esan nahi dut, identitate anitzak ditugula guztiok, eta aldi berean garela hegemoniko eta menperatu, eta menperatzaile, bai? Eta hizkuntzaren planoa, bi hizkuntza ditugun momentutik, oso erresa zaigu gure hizkuntza bateko minorizazio egoerari buelta ematea, hizkuntza hegemonikoari helduta, bai? Edo eta genero moduan emakume bezala baztertzen edo minorizatzen edo zaituztenean ere, beti daukezu alternatibak horreza ez dira hain garbiak, baina beti dakazu ez konfrontaziora jotzeko aukera bat, edo emakume bati eskatzen zaion modu horretan funtzionatzekoa, injustua izanagatik, edota plaza publikora joteko gizon baten edo gizonak, edo kasu honetan arauak eskatzen dizkizun moduan egitekoa, ez? Hau adibidez, interesgarria askok ezagutuko duzuen, bertsozale elkarteko genero taldeak hau askotan landu izan du, ezta? Nola plazaratu dira emakume bertsolariak gizonezko plaza batera, eta hor nola lehenengo interbentzioak dian oso maskulinizatutako eredu batzuk, eta ia plaza irabazten duzunean, esaten duzu, eta orain ni naiz, ezta? Ez emakumez gizon, ni naiz, ezta? Orduan, hor, estrategia diferenteak daude konfliktuak ebitatzeko edo eta konfliktuak konpontzeko ere bai.
Bueno, nik uste hori dana feminismoak erakusten digu. Feminismoak egiten duen beste kontu bada, eta oso interesgarria da, botere harremanen irakurketa oso detailatua, oso zolia eta oso zehatza, ezta? Osea, botere harremanak ez dira goiti berakoak bakarrik. Botere harremanak denon artean, horizontalki eta modu diferentetan garatzen dira, ezta? Eta lehen esan dudana, menperatu eta menperatzaile gara, bai. Orduan, botere harremanak zerikusia du gizartean oroar, baina bereziki plaza publikoari dagokionean, nun kokatzen zaitun zure izateko ezaugarri horietako batek, ezta? Adibidez, iztun minorizatu izateak gizartean leku batzuetan kokatzen zaitu eta beste leku batzuk ukatu egiten dizkizu. Bai? Paiketara bali pasoaz orain. Eskubide izango duzu behar bada hemen euskaraz egitekoa, baina, epaiketa irabazteko aukera balin baduzu, duzu espainolez egin, ez? Hori da beti abokatu esaten izutena. Gautzeko bada egintzazu euskaraz, ez da? Baina irabazteko bada egintzazu espainolez. Edo, juntzaitezke osasun zerbitzuetara, edo leku askotara, eta han esango zaizu, ez hemen euskaliztun gisa ezin duzu funtzionatu. Orduan kokatzen zaitu leku oso jakinetan, eta beste batzuetan kokatzen zaitu. Emakume bezala beste hainbeste, ez da? Emakume bezala iritsiko zara leku batzutara, eta beste batzutara ez, eta txiki-txikitatik, bai mutikoak eta neskak nola ezten ditugun, oso argi dago bakoitzak bere bizitzaren perspektiban, norainoko perspektiba izan lezaken, 8 urteko mutil batek edo 8 urteko neska batek. Ez da, uste dut oraindik ere hor, eremuak eta iristeko helmugak ere oso diferenteak direla. Orduan, feminismoak proposatzen du botere harremanen azterketa oso sakon bat, eta horren gainean proposamen eraldatzaile bat egin. Alegia nola egin harremanak, botere harremanak pentsatuz beti izango direla, baina nola egin, ahalik eta botere harreman berdintasunean edo gizatasunean edo justuagoan izango direnak, ezta? Privilegioena, hau ere bada kontzeptu bat feminismoak erabiltzen duena, eta iztunok ere erabiltzen duguna, ezta? Azken finean, desberdintasunak edo desberdinkeriak, ez dakit nola esan marko denuken, desberdinkeria, irutzezat egokia gote den, privilegiodunak dakartza, gizarteak banatzen ditu, batzuk privilegioak dituzte, heinean besteak ez dituzte, eta hori bereziki eremu publikoan, prestigioa eta privilegioak eremu publikoan banatzen dira, eremu pribatuan prestigio gutxi dago, eta hori neurri batean aurki joko bada. Aurki joko bada. Esan nahi du, euskal hiztunak sartu behar badute lan munduan, edo osasungintzan, edo justiziaren eremuan, edo, berdin dite, hain naiz administrazioko erakundeak aipatzen, baina izan daitezke gizarteko beste eremu batzuetan, esan nahi du, erdaldun elebakarrak kendu egin barko direla. Hori nahiko matematikoa da. Baldin eta aurki gehiago ez badira jartzen. Gertatzen dena, aurkiak normalean mugatuak izaten direla. Eta feminismoaren emakumeak sartu behar badira, emakumeek hitz egin behar badute, gizonezko batzuk isildu egin barko dira, ezta? Aurkia utzi barko diote beste bati. Horra ipatu dut kuotarena, ezta? Feminismoak erabili izan duen, nahiz feminismo guztiak ez egon behar badagoz, baina kuotak feminismoak erabili izan duen tresna bat emakumeen presentzia garantizatzeko. Egia da, emakumeen presentzia gero ez duela feminismoa garantizatzen, alaber, ez da matematikoa, ez da? Dio da ideologio kontua, baina hiztunen kasuan ere kuotoren elementuan nik uste dut interesgarria dela kontuan hartzea. Feminismoak egin duen beste kontu bat,
Eta hori berbada gure debatearen erdian jarri liteke eta da privilegioa duten hoiei interpelazio zuzena egin. Eta hau da gatazka sortzea, ezta? Alegia problematizatzea edo politizatzea edo Mikelek eta esate zuten bide horretatik, ezta? Hemen galdera bat sortu zen, hizkuntzara ekarrita, zer egin beharko genuke problematizazio hori, politizazio azken finean da, eremu publikora eraman, guztiona dan gai bat, ezta? Euskaldun versus erdaldun, elebidun versus elebakar planteatu beharko genuke, nik uste dut ez. Ez dut uste bereziki ez darako eraginkorra, Baina, privilegio dunei interpelazioren bat egitea ere, pentsatzeko kontua litzateke. Feminismoak ekarri digun beste gauza bat benetan interesgarria, ez da desnaturalizazioa. Alegia mundua ez da horrela dalako. Mundua deseraiki eta eraiki egin daiteke, bai? Osea, emakumeak ez gara horrela sexuz edo biologikoki horrela garelako, baizik eta gizarteak egin gaituelako, gizarte egiten dugulako, eta beste gizonak, Horrek esan nahi du, ez garela perez, baizik egiten garela, bai? Edo egin egiten gaituztela. Emakumeak egin egiten gaituztela, gure hezkuntzakin eta ikasten dugula nola jantzi, nola orraztu, nola hitz egin, nola egon, nola eseri, nola hanka gurutzatu, nola mila kontu, bai? Normalean, naturalizazioa, hori zapalkuntzaren estrategia bada, subordinazio kasu guzti edo gehienetan erabiltzen dana, ez? Arrazaren kasuan, eta beste mila kasutan beti naturalizazioa erabiltzen da. Alegia, zu naturaz horrela zara, beraz ez duzu irtenbiderik, bai? Orduan, euskara dago euskararen tokian, hizkuntza mugatua dalako, hizkuntza basatia dalako, beti entzun izan ditugun gauza horiek, ez? Etxekoa, hizkuntza aula, eta berriro esango dut, hizkuntza aula dalako. Eta emakume, beste esate zaigu, ez? Emakumeen gunea etxea da, maitakorra gea, sensibilitateari lotuak, ez razionalak, aula gara, hor bada naturalizazio paternalista oso bat, besteko intentzioz esaten dena, baina azken finean nolabait neurri baten berbada zure burua altxatzeko tresna gabe uzten zaituena, ezta? Orduan, desnaturalizazio, importantea da, ez? Eta ematen digulako aukera, beste euskaldun izatearen gaineko beste diskurso bat egiteko. Segurazki autoafirmatiboagoa eta gure buruari konfiantza gehiago emango diona, ezta? Justizia soziala. Feminismoak bai lortu du, eta netzako interesgarria da, identitate kontu bat izan zitekeena, emakumea naiz, gizona zara, herritarren eskubide eta askatasun diskurtso eta praktikara ekartzea. Kolektibo batena izan zitekeena, edo herritarren eskubide eta askatasun diskurtso eta praktikara ekartzea. Leninakik esan du, ez da identitatearen diskursoa herri honetan urte askoan eta marka askoan indarrean egondana, eta behar bada, bola batzutan hori bakarrik eduki dugu, ez da? Izan zaitez euskaldun, ez da? Agindu hori. Izatea, gauza, no esango nuke, gauza solido bezala egin ezazu euskeraz, ez da? Horrelakoak, ez da? Nik uste dute feminismoak asmatu dula nolabait identitatea, edo lehen esaten nuen desnaturalizazio prozesu horrekin, generoa, goitiberaino zalantzan jartzeaino, queer teoriekin eta guzti horrekin, alegia ni zergatik naiz emakumean naiz, benetan, edo gizona, hori dena desmontatzearen aino.
bai lortzen dula nolabait identitatearen karga handi hori, gaur egun bizi dugun postmodernia honetan, eta nik uste postmoderniaren parte batean bizi garela. Nahiz eta nahi hitzei da asko gustatzen, baina nik esango nuke nire semea postmoderno badala, gauza askota. Bai, gauza niri askotan esan dut, baina nahi balio izan didaten gauzek hizkuntzaren kontzientzia hartzeko nire semeari zizkete balio. Baina balio dio bere burua deseraiki eta eraiki ahal izateko ideia horrek. Hiztun bezala, edo kasu honetan mutiko bezala, edo mutiko izendatu bezala, edo dena dela, ezta. Orduan, alde horretatik uste dut, besteak beste feminismoak momentu honetan, gazte askoren pentsakera, bizikera batekin, edo ideologia batekin, edo sentipen batekin bat egiten duela, ezta. Justizia soziala, ezta. Nik bai emakume nauzia, eta gehiago badira, baina nik bi horiek eutzen ditut, bai emakume nauzia, eta bai hizkuntzarena, nik uste justizia sozialeko arazoak direla. Esan nahi dut, hizkuntzaren berdintasuna. Eta aipatuko dut, ez dut uste alferrik, orain Gipuzkoako diputazioak lehen euskara normalizazioa zena, orain hizkuntzen berdintasun saila uste dut, gutxi asko, izen hori jarri diola. Nik uste dute feminismoaren ideiari helduta, igual hanka sartzen nahi naiz, baina uste dut baietz badatorrela hortik, ezta? Berdintasunaren diskursoak, eremu diferentetan izanik ere, justizia sozialaren diskurso badakar. Justiziazkoa da berdintasuna bermatzea. Alegia, desberdinkeriak daudelako, praktikatu behar da justizia soziala, berdintasuna iristeko. Zentzu horretan, feminismoak, nolabait, demokraziaren kontzeptua, eta antaz eitzin dezakegu askota luze, baina, demokrazia. Guk ulertzen dugun sistema hau, nolabait, demokratikoago izateko tresnak eskaintzen ditu, eta ideologia bat, bai? Feminismotik pasako den demokrazia bat, askoz justuagoa izango da, eta berdinzaleagoa. Nik uste dut euskerari ere aplikatu ditzako egula, hau, ezta? Euskerak ere balio behar izan duela, balio behar duela, demokrazia demokratikoagoa egiteko. Nik uste dut demokraziaren baloreak ere, hizkuntzaren, euskeraren, ukazioaren edo erabileraren momentuan jartzen diela jokoan. Egunero, edo kalitatea. Demokrazia horren kalitatea ere neurtu daitekela euskal hiztunek bere eskubide linguistikoak eta sozialak praktika eramateko dituen arazoetan edo aukeretan, ezta? Beste ideia, labur, intersekzionalitatea, importantea, feminismoak aipatzen duna. Feminismoa azken da, esan daiteke, beste historia bat egin daiteke, baina sufragistekin hasten barin bada, emakume liberal zuri eta burgesen boto eskubidea eskatzen, bandik 40 urtera etortzen die emakume beltzak, etortzen dira deskolonizatutako herrialdetako emakumeak, etortzen dira emakume lesbianak, eta orduan esaten diote feminismoari nola izan liteke feminismoa emakume zuriek luxuzko erietxetan abortatzeko doaneko eskubide eukitzea soilik. Eta guz gara emakumeak, zer gertatzen da gure arrazakin, zer gertatzen da gure klaseakin, zer gertatzen da gure esklautzakin, zer gertatzen da gure kultura eta hizkuntzekin. Hizkuntza ez da gehiegi sartu feminismoaren intersekzionalitatean, baina sartu da. Gu ari gara sartzen. Intersekzionalitatea esan nahi du azkenean feminismoa bihurtzen dela eremu oso diferentetako emakumeen arteko borroka puntu batzuetan adostasun minimo batzutara iristen dana.
oinarritutako puntu bada indarkeriaren kontrako borroka. Gero, diskusio handiak egongo dira barruan, eredu diferentetan, baina gutxienez, intersekzionalitate hitzarekin, esate dute bai, emakumeek edo generoak zeharkatzen dituzten eremu asko, hori danak feminismoak bere egin behar ditu, ezta? Hizkuntzaren adibidez, Galiziatik ari dira lantzen. Eta gero badira hizkuntzaren eta feminismoaren arteko loturak egiten direnak, eta pixkat immigrazioari lotuak, ez da guri asko balio diguten, baina zer gertatzen den kasuak daude, epaiketa kasuak daude, Australian demagun aterazan hizkuntzaren bueltan bat, uste zela emakume musulman bat nola senarrak jo zuen edo horrelako zerbait eta ingelesez ez jakitearren eta naiz eta poliziari eta laguntza zerbitzuei deitu ingelesez ez txekielako ezin izan zuten hartatu eta horrelakoak eta epaiketa egin zenean nola ingelesez ez jakitea, kasu horretan hizkuntza txiki edo esango dugu, txikia ez, baina subalterno bateko hiztun izatea bere kontrako epaia atera zen, ezta. Eta hor, mobilizatu ziren batzuk esan ez, nola leiken hizkuntza izatea desberdinkeriaren zera hori, ez? Hori justifikatzeko, ez? Esate zuten, ze inorri gaur egun ez diogu eskatzen ez hizkuntza aldatzea, ez hori barkatu. Ez diogu eskatzen erlijioz aldatzea emakume horri, ez kulturaz, baina eskatzen dugu hizkuntzaz. Eta bestela hizkuntza ez badu aldatzen, ez du edukiko gizarte babesik, ezta? Hori izan zen, orain dela 2 urte, debate handi xamarra sortu zuen. Gai bat, ulertzeko genero eta hizkuntza ere gurutzatzen direla, ezta? Orduan, intersekzionalitateak hori dakar. Feminismoak bere egin ditzazkela beste borroka asko. Eta orduan, horregatik, horti dator planteamentua, ez? Izan gaitezke euskaltzale, lehenengo alderantziz esangoet, izan gaitezke feminista euskaltzale izan gabe, eta da, feminismoak Euskal Herrian planteatu duen, feminista batzuk planteatu duten galdera. Izan gaitezke feminista euskaltzale izan gabe, jakina baietz. Baina jakina ez ez. Alderantziz, izan gaitezke euskaltzale feminista izan gabe, jakina baietz. Baina jakina ez ez. Ulertzen da, ezta? Nire diskursoa partikularra da, baina universala izan da nahi dut. Hori danak, Galizitik beste esaldi bat, Nel Vidal, orain ez dut uste, baina oraintxo arte Galiziako hizkuntz normalizazioen elkarteko lehendakaria izatanak, eta arek esatezun ezin da hizkuntzaren alde egon eta matxista izan. Bera motila da, esaldi horrek beste puntu batetik gauza berdina esaten ari da. Eta bi minorizazio, hemen bentsat, hemen edo Galizian, edo Katalunian ez dakit, baina hemen bentsat, nolabait, zergatik ez eskua eman da jun, ez da? Kontutan eukita, euskaltzaleen erdiak, ez dakit erdiak, edo gehiago behar bada. Jakin nahiko nuke Euskal Elkartetan emakumea gehiago dien o gizonezkoak, emakumeak ez, pentsa. Euskal Elkartetako gehiengo emakumea barin bada, hor, badugu sujetu politiko bat, zeina bi aldiz menperatua dan, hiztun gisa eta emakume gisa, bai? Menperakuntza inkoitza. Hau, gauza hauek ez dira berriak, Euskal Herrian asko erabile da, hau, menperakuntza inkoitzarena, Angela Davisen diskursoak, esaten, gukara nazio askapenaren alde gaude, eta langile klasearen alde gaude, 70ko hamarkadan, ez da? Eta hoizian nolabait, ezker esango dugu, ezker abertzale zabaleko ideologiakoak, ez da? Nazioa eta borroka soziala, ez da? Holako menperakuntzak eman dira. Eta Angela Davisek ekarri zituen, gero iparraldeko feministek bereziki bere egin zuten ideia ez, arraza emakumea eta klasea, eta hori arraza ez, emakumea, klase soziala eta nazio askapena, ez da. Nazio askapena kasu garai hartan, segurazki izan euskerarekin zentro-zentroan lotzen, baina arraza hori ere bada nik uste dut hizkuntza, esango nuke baietz.
Bueno, feminismoak ematen digun tresna nagusi bat eta boteretzearen kontzeptu horretan, lehen ia zigorre lortzak, aurten Mikelek eta askotan entzuten ari garenak, alduntze eskola horiek ez da. Nik hori asora luzeko horren berri dakit zerbait, eta beste bat aldiz Basauriko Marienea, emakume taldeak, beste aldetik, euskararen aldeko movimentu bat, proposamen bat, oraintxe ari dira egiten ez. Orduan, hor badago naturalki izango nik, jakinda naturalik ez dela zer existitzen, naturalki komatxo artean lotu daitezkeen bi borroka. Boteretzea zer da? Feminismoak dio. Gauza bada jakitea. Jakin, ni minorizatua naiz. Edo inor minorizatua dau. Bai. Jabetzea da ni naizela kontuatzea ze momentutan minorizatzen hauten. Alduntzea izango litzateke. Minorizazio horri aurre egiteko tresnak bereganatzea. Euskaren gainean, adibide garbi bada, TELT ikastar bat egitea, ez da? Neurri batean behar bada gauza individual bat izan diteke, ez? Edo emakume bezala nik ze tresna beharko nituzke, halako egoeratan edo, nola aldundu naiteke, esateko izu, baina hola, ez da? Eta bestea da boteretzea, jabekuntzarekin ere nahastutzen da, baina, bereizketa garbiago egiteatik boteretzeak ja proposamen politiko bat dakar, ez da? Eta eraldatzea du helburu. Orduan nolabait, boteretzeak esaten du, goazen gizartean eragitea, goazen proposamen bat egitea, denok dakigu emakume bezala deseraiki gara, berriro eraiki gara ez dakize nola, genero bat, beste ez dakizer, baina badakigu nola ze tresna ditugun, baina ze ingo dugu kolektiboki, sozialki, politikoki, nola antolatuko gara, zer egingo dugu, ez da? Eta hor proposamen politiko bat, edo botere harremanak beste modu batez egiteko, gizon emakumeen arteko harremanak beste modu berdintzalega batean egiteko harremanak sortzea, ez? Horregatik du eraldatzeko bokazio hori, ez? Eta hor jartzen dut, alduntze eskolak, bukatu da, alduntze eskolak, segurazki feminismoak 2000 urtetik edo hortxe hasi zen herri askotan antolatzen, eta Mariluz Estebanek esaten du herri honetan egon diala bi fenomeno importante gizarte maila nolabait hezkuntzari edo eraldaketari lotuak, eta esaten du bat ikastolak izan direla, eta bestean alduntze eskolak ez da. Eta ni ziur nau ikastolak garai batean alduntze eskolak zirela, neurri handi batean. Gaur egun, ez dakit, ez dut ezagutzen, ez dut esaten ez dut ezagutzen. Egongo dira, batzuk badakit alduntze eskolak direla, ezagutzen ditu dalako, eredu batzuk, ikastola batzutan, eta beste batzutan, iruditzat alduntzea, hiztunen alduntzea, alegia esan nahi du 18 urte arte umeak euskaraz ezten ditugu, eta gero, bidaltzen ditugu mundura, esan gabe, baina kontuz, orain beste mundu batera zoaz, eta horreztak hizkuntza normalizatua, beraz, behar bada, normalizatzailea zu izan marko zara baita ere, ez? Gutxienez, ordurako jabetua daude, jakina. Baina, ideia hori, ez? Baina, behar bada, ikastolak alduntze eskolak izan litezke, ez? Eta, ja bukatzeko, gorputzaren garrantzia, norbaitek hemen zehatu du, eta feminismoak askotan esaten du, esan dute gorputza, norberaren gorputza eta gorputz soziala, ez da? Ze alde dago emakume menperatu bat edo emakume boteretu baten aldean fisikoki plazan. Ze alde dago? Nola hitz egiten du? Ze jarrera du? Nola ibiltzen da? Nola sartzen da? Nola irtetzen da? Gauza korporaletaz ari naiz, ezta? Edo eta feminismoa nola agertzen da kalean, modu diferentetan. Martxoan zortzian agertu liteke, edo hilketa bat dagoenean, edo agertu liteke Gasteizko festetan mutil jatorren zea horietan. Parentesi bat, atzo Donostian honitzen, tamborran eta artesanako tamborra ondotik pasan nintzen, nun emakumeak debekatu dugun, ezpagara kantinerak. Irtetzen da, esaten ze gorputz gertu zaizu hor, hoxe beha. Iztun gisa ze gorputz dakau, bakoitzak
leku batera sartzerakoan, ez sartzerakoan, eskatuko dut, ez dut eskatuko, noranoa, banator, burua makurtzen dut, goratzen dut, kontra egiten badiate, alde egiten badiate, bai? Ze gorputz sortu nahiko genuke? Gure gazteak euskal hiztun bizipozetik kontzientziatutakoak nahi baditugu ze gorpuzkera behar dute. Nola landuko dute, ezta? Eta hori, gorputz sozial gisa nola agertuko gara kalera. Korrikara, kilometrotara, idanak nola. Ze helbururekin, ze politizazio mailarekin, ze goxotasun mailarekin, edo ze bortizkeriak, matxo guztiekin, bakit ezin dara hitza berabili, baina mailarekin, bai, ulertzen da, ezta? Euskaldun du. Nik, eta hori nerea partikularra da, baina unibertsala izan dadin nahi dut, eta da, nik uste dut, aliantzen bidea eginen behar dela, eta euskara eta feminismoaren artean oso garbi ikusten dut, baina beste batzuk ere bai, eta lehen Imanolek esan du, lehen jute ginen elkartetara, gadetuz, guk hau nahi dugu, edo proposatu, zabingo genuke, eta orain zuek zer beharko zenuke. Kontua da, ahalik eta ekimen eremu gehien pasa daitezela euskeratik. Eta guk hori nahi barin badugu, guk besteari emanin bar diogu, eskatzen ari barin bagara, ezta? Eta gero uste dut, euskalduntzea, ahalduntze baten heinean, hiztun gisa, uste dut, herritar gisa ere ahaldundu egiten gaituela. Zeita ulertzen da. Nik hola bizi dut. Bai? Eta uste dut, emakumeen ahalduntze eskoletatik pasatzen zarenean ere, ez zarela boteretzen emakume bezala, persona bezala baita ere. Esan dut beste hainbat ere mutan, ez bakarrik konfrontazio sexista edo horrelako batean, baizik beste nolabait badala herritar izateko eskola bat ere, ezta? Eta uste dute, gustatuko litzaidake, euskara ere horretarako izan dadin. Euskaragatik bakarrik? Bai, noski. Guantxe sinatuko nuke, bai? Baina aukeran jartzen baiazu, euskara eta zer gehiago. Eta zer gehiago, ezta? Zer gehiago, ze balio gehiago, ze harreman mota, ze gizarte, ze herritar, ze parte hartze politiko, nola ingo dugu guztia, ez? Eta hori, besteak beste, euskaratik pasaraziko bagenu, nila lasai hilko naiz. Hauakik baduzuenez, galderarik baian badabat. Kaixo, gorka buru naiz, Gasteiztarra, naizako kidea. Metodologia dela eta ez da luzatzeko orain, baina ez dakit arratzaldean Iñaki, Imanol, Mikel egongo diren, orduan, galdera edo zalantza korrala denez, zuretzako ere bai, Lorea, baina zu arratzaldean egongo zara igual 2. puntuan elkarrizketan hitz egin ahal izango duzu horri buruz, baina, bi momentutan euskalgintzak hartu dituen erabakiak euskarak batzen gaituela eta aniztasuna, horri buruz hitz egin da, hemen gehienok adin batekoa gara, eta nik behintzat Gasteizko esperientzia izan da, batzen gaitu, baina nik duela 25 urte bi estizio bizi izan dituen euskalgintzan, batetik AEK eta AIKaren artekoa, eta bestetik euskara taldea zela eta bagare eta geuren arteko banaketa. Eta hor, justu txeketzen teoriak, konpaktazioaren eta barra zeuden, baina hor bagenuen kezka bat eta bar atera da, behin baino gehiagotan politizazio hitza eta despolitizazioa. Baina guri ere ateratzen zitzaigun ideologizazio eta desideologizazioa inor aipatu, edo zuetako inor aipatu ez dituen terminoak. Ez dakit gauza bera den guztientzat edo ideologiarena ez den sartzen, eta feminismoa eta euskaltzaletasuna lotuta, nik beti egin diot galdera bat nire buruari. Izan zaitezke feminista eta eskuindarra, eta hori begira, izan zaitezke euskaltzalea eta eskuindarra,
Matxismoa aipatu dugu, baina, bueno, matxismoaz areago doa niretzat, eskuindarra edo izatea eta orain badakit ez dagoela denborarik erantzuteko, arratsalderako eta ideologizazioaren eta bar, Iñaki eta bar, eta Iñakik ere ezagutuko zuen geu eta bagaren arteko banaketa, eta baita Ika eta Ekaren artekoa. Nik botatzen dut hor, eta aldenean, Beste ohar edo zer bat dago. Erantzune ez edoko ez, arratsalderako igual ez da edo? Hombre, Iñakik zer esan nahi badu, ez dakit, igual arratsaldean egongo da, ez dakit egongo den. Edo bestela esan dizadala pertsona. Bai, barkatu, nor izan nahi. Bueno, askotan istiluak egoten dira eta hori oso normala da. Istiluak egotea oso normala leku guztietan arrazoi ezberdin asko bat gainean. Eta, horrean askotan gertatu izan dena da, gehien bat politikak agindu duela gizartearen beste eremu batzuen gainetik. Eta berdin zait ekologia izan, edo hizkuntzako gorabeherak izan, edo sindikalgintza izan, edo askotan politika eta ideologia politikoak eta erakunde politikoak beraien interesak jarri dituzte beste ezeren aurretik. Eta balio izan dituztela joko eremu horiek edo istilu edo gatazka edo konfrontazio eremu horiek bestelako interesen mesedetan. Hori da gakoa. Gero, elkarten kasutan, eta elkarte mota guztietan bezala, edo enpresak izan, edo elizak izan, edo berdin zait, edo lagun kuadriak izan, gero ja badaude ere, harreman pertsonalen arteko istiluak edo konponezinak, edo mota askotako kontuak gerta daitezke, ezta? Baina euskaren kasuan, politizazioarena nik beti esan izan dut. Politizazioa euskaren inguruan zergatik etorri da. Baina, ideologia eta alderdi joakin batzuk bakarrik egin dutelako euskaren alde. Orduan parekatzen duzu ideologizazioa eta politizazioa? Bueno, ideologizazioa izan daiteke politizazioa, baina askoz zabalagoa. Konzeptuak ez da baliokideak, nire ustez. Bai egia da, alderdi politikoak ideologia egituztela, baina ez da gauza bera. Ideologiak diskurtsotan egon daitezke mota askotakoak, baina kontua da zer nolako balioak jartzen ditugu oinarrian. Eta alderdi politikoek ezarri behar dute gizartean hizkuntza mailan komunitateak nahi duena zer den? Edo izan behar du komunitateak berak planteamendua garatu behar duena eta gainera esan alderdiei aizuek guk nagusiki hau nahi dugu. Orduan, alderdiek lukete erabiliko beraien indarra, beraien makinaria, beraien komunikazioa, hizkuntza baliatzeko beraien mesedetan. Baldin eta komunitatea gehien bat, edostasun erabatekoa ez da inoiz posible izango noski, baina gehiengo zabal-zabal batek joko arau batzuk ezartzen badizkie alderdi politikoei. Azkeneko bat gelditzu da pendiente eta ditxo, bai? Bai, Jose Mari musika naiz. Esan duzun guzti horren atzean, nik agertzen da lortu dut gizarte eredu bat. Neuk hori izango nuke. Zuk ez duzu izendatu gizarte eredu hori,
Nik kapitalismo patriarkal uniformitzailea esan duke. Uniformatzailea. Eta hori daukagu hor gainean, eta horren inertziatan bizi gera. Ez dakit, zur nola ikusten duzun asunto hau. Nik partikularki feminismoa antikapitalismo gisa ulertzen dut. Eta kapitalismoa patriarkala da. Eta, ja luze izango zen esplikatzeko, baina kapitalismoaren oinarria da, hain zuzen, sexo-generoen banaketa, eta lan banaketa. Lan batzuk ez dira ordaintzen, alegia, personak sortu eta lan mundura botatzeko lan guztioi, historikoki emakumeekin duguna, doainekoa, eta inongo eskertzarik gabe egin dugu, gero lan merkatuak hori ustiatu dezan, eta horretik funtzionatzen du kapitalismoa ekonomia. Mitin bada, baina. Esan nahi duena da, bai, nire feminismo antikapitalista da, eta nire euskaltzaletasuna baita ere. Nik uste dut kapitalismoak edo neoliberalismoak momentu honetan dijoala aniztasun guztien kontra, dala berdintzailea, dala inposatzailea, kulturena, hizkuntzena, bizimoduena, janariena, ideologiena guztiena, ez? Eta ideia guztan nerea, eta uste dute ia, eta beste urte batzutan ere agertu dela, esan dut, euskeraren erabileraren galga, edo frenoa, ezotedan, besteak beste, ezotedan, ulertu behar, bizi dugun gizarte kapitalista honetako balioen arabera. Edo zer esana ote duten. Gure gizartea, anitzagoa, berdinzaleagoa, beste mentalidade bat, ezain lehiakorra, ezain hizkuntzek ere ezote luketen leku sanoagoa eta errespetuzkoagoa izango. Uste kapitalismoa errespetoren kontrako, giza errespetoren kontrako sistema badala, oro bat. Baina, bueno, Mila esker, Lorea. Egan bezala, arratsaldean hori izanen Lorea berriz, Lutxo egiarekin eztabaidan, Txeika Rodriguezen eskutik. Bazka laitzin, azken hitzalditxo bat, hemen dugu Jason Mendizabal Altuna, Euskaltzaleen topaguneko zuzendaria, eta bera kontatuko dizkigu Euskaltzaleen topaguneko esperientzia arrakastatsuak ikuste eta nazionalaren arteko osagarritasunaz arituko. Egia esan, Lorearen ostean, eta Bazkal aurretiko tartea batzak esatzen ari zait. Nire gorputza, egin ongan, zakinekoa guztiretuta dago, baina helduko dio, ordu dertitxo bat. Eta hasi gara Mikel Lankideak botatako izenburua irakurri nuela baietz esan da gero. Eta luzea eta potoloa. Egin nazionala eta lokalaren osagarritasuna. Uste dut berba bakoitza aletuta, helduko naizera gogo eta oso xamartxo bat osatzera, eta arrakastaren gaiak nolabait iradokitzen diran aurreiritzia edo bada besteekiko nabarmentze horren araberakoa. Geroago egia esan topagunea gari osagarritasun hau berrasmatzen. Eta beraz, izango da, bidea hausnarketa bat partekatzeko plaza. Arrakasta egokia ote den eta estetiko nabarmentze hori zeren arabera neurtzen den da arduxete iztegira kodot eta honela esaten du.
zerbaitek edo norbaitek jendearen gandik jasotako harrera ona edo oniritzia. Eta, bueno, eroso sentiarazita honek. Eta bigarren adiera bat, egiteko erabaki gertara egitea baten ondorio ona, nahi edo desiratzen dena lortzea, beraz, helburuen lorpena eta jendearen harrera ona. Arrakastaz egingo dut beraz, horrengo zeretan, gogoetatan, eta gehituko da praktika honen eredua eta terminologia edapenaren kontzeptu ere bere baitan hartzen duelako. Beraz, edapena, helburuen lorpena, eta jendearen harrera ona hartuko ditut mintzagai. Eta esan nahi dauke, ja nazio mailako eta tokiko mailako egitasmoetan sartu aurretik, seguruenik arrakasta edo praktika ona zerbait ezaugarri horiek baditu neurtzeko, edo horrelako bat diseinatu nahi bat dugu, seguruenik osagai potentenatako izan egitasmo horiek egoratzeko hartzen dugun tartea, zeren arabera egoratzen edo diseinatzen ditugun egitasmoak. Suertea daukat, lan taldetxo batean parte hartzeari naz, klusterrak Donostia 2016-rekin lankidetzara antratutako hitzargiak izeneko proiektuan, eta Europako hizkuntza gutxituetako praktika eta hor besteak beste ipatzen dien ebaluatzeko osagaiak, parametroak hauetxek dira, badira gehiago, baina beste komunitatea aktibatzeko gaitasuna. Gaurkoa aktivazioa da, gaurko gai ez da. Eraginkortasuna, helburuatzeko erakutsi duen gaitasuna, malgutasuna, batetik bestera eramateko, hor dago edapenaren kontzepturako ezinbesteko baldintza, berritasuna, lankidetzak artikulatzeko gaitasuna, eta balioak edatzeko gaitasuna, balioetaz aritu da. Lorea, uste dut, parametro horiek ona direla guretzat ere, eta ikusiko dugu, hau behi beste ditu erantzeko premia ikusten dugun. Horra igual bukara da eltzerakoan helduko gara. Arrakastaz hori, eta banoa ikuspegi lokala eta nazionalaz berda egitera, bigarren osagai izango ditzake hau. Berritan pentsatu gabe, izenburuak oteponduan iraduki didana hauxe da, herri batetan. Arrakastaz gauzatu den egitasmoa nazio mailara edartzea. Irakurri ditu beste modu batera, ez da? Akaso alderantziz, nazio ikuspegitik behar duguna pentsatuta hori herritara edartzea. Eta lehenengo aldi, helduko diot, atzetak egira egingo tarretazutxo bat, zer pentsatzen dut gaurkoa seguruenik esperientzia arrakastatxuak nahiko genituzkeela, gaur proposatu diren hainbat ganko barriren bueltan feminismotik eta aktibaziotik, performanceetatik gaurtik gauza gutxi izango. Bai, herritarrak aktibatzeko ditugun esperientzia zaharrago eta berriagoetatik ikasi dugunaz hitz egingo dut, eta espero dentzagun gaurtik aurrera bestelako barria formulatzeko gai izango garela eta eskate hemen sortzen den energiarekin, ez da? Gaian murkitzeko, desente egingo dut atzera, eta juren Alexolari Bakia Mendela orden dela jazten alizkarian idatzi zuen pasarte bat, ekarriko dugu da. Herri mailako ekimenaren garrantziaz. Herria, intimitatearen eta nazioaren kokatzen da, eta bi funtzio hauen arteko bitartekaritza egiten du. Herri mailan egiten den alegin orok bi norabidean eragiten du. Barru pertsonarengan, familian, lagun artean, munduan, herri mailan eberaz bizia izateko zerbitzuak ugaritu ahala, hainbat aipatzen ditu, gero eta errazago eta erakargarriago bihurtzen da euskaldun jokatu nahi izatea. Herrietan gauzatu egiten dira hizkuntzaren funtziori gehientsuen bat. Zerbitzu ofizialak, pribatuak, kulturalak. Guzti hauek euskaraz garatu izateko bideak eraikitzen joatea da helburua. Eta bigarrena kanpo lanz. Nazio mailan euskararen normalizazioaren sujetua, komunitate linguistikoa, azaleratuko badangait, herri euskaldun duen batuketa baten ondorio izango da edo ez da izango. Nazio eta herri mailako dinamikak elkarren osagarri gisa ikusi barik, bada oraindik kontrajarritzat aurkezteko gogorik daukanik. Gogoratu egin behar da, beraz, mesede txikia egiten duela nazio mailako edozein proiektuk
baldin eta herrietan eta hiri auzoetan isladarik ez badauka. Baldin eta proiektu hori beste norbaitzuk egin behar dutena, luketena esatera mugatzen baldin bada. Hau, beratziron dela gaita mailukoa da, eta lau azpimarra. Herrietako mugimenduaren garrantzia, nazio eta dinamiken osagarritasunaren azpimarra, biak ala biak uztartuta jorratu behar izatea, eta hortik izango nuke seguruenik ahulago egon da bera, batak besteak zer egin behar duen horretatik sortzen den dinamikak, ez da? Azken puntu honetara ekarri nahiko nahike, nola uztartzen ditugun, nola egiten dugunak, ze prozesu hartzen ditugun martxan, goiti berako, ezker eskuinerako, edapen, edo zabalkunde dinamika horiek martxan jartzen ditugunean. Naziotik txistua jotzea, ez dugu ezer lortu izan inoiz. Eta hori, lehenagoko erakutsi ziguten, eta gogo aukita ere, jakin badakigu, horrekin ez goatzela inora, ez da? Beti gorako prozesua, herritik naziora mailako prozesua, ero irudi ezberdin egin genezake gauza bere esateko, osagetzea ere, ez da? Herri batetik bestera, horizontala da, horrepila da, esango anuke, segurenik gaur egun, samurra osartzen direla horrelako irudi horizontalak. Horiek, hori osatzea, horiek zabaltzea izan da, toponeren funtzio historikoetako bat, eta, historikoki egin izan duguna da, pixkat behatu zer nabarmentzen den, zer arrakaztatxoaren ildotik, galdetu elkartzeei, harremanetan jarri, ebaluatu, eta eratzeko, elkartrukeak antolatu, eta plata horiek nolabait lanzatzeko plataforma errazteko plataformak edo martxan jarri. Horrik izan dira gure prozesuak lehen eta orain. Eta funtzionatu izan dugu. Funtzionatu izan digute honelako foroek, funtzionatu izan digute kafegintzak eta nagusiki elkarrizketa asko martxan jartzeak eskatu izan digute gure prozesuek benetan egitasmo bat amentikara eta handikona mugitzeko zeregin horretan. Zahar batzuk ekarriko ditugu gora, nolabait mugimenduaren eta aktibazio sozialaren adibide gisa, eta hasiko naiz Euskal Elkarteen edapenetik bertatik, ezta? 1983an sortu zen AED elkartea esaten, eta hundi gora Euskal Elkartea euskago gaur egun, horietatik gehienak 90-tik gora, totagunean federatuta daude, eta edapen horretan zer gertatu zen, pixkat tako horien, pixkat berreskuratu, ezta? Orduan, alde batetik, AEDek martxan jarri zituen zenbait praktika arrakastatsu edo praktika on edatzeko gogoz, edatzeko ekimenari heldu zioten beste herrietako euskalteek, nik ere nahi dut Eixaldi euskeraz nik ere dut herri aldizkari bat, eta ekarriko dut, eta gorputzaren edatze horrek eta egite horrek nolabait burua egongo litzake ez da, burua eta pentsamenduaren garapenak horti batxepetxekin landa edatzeko eta gogoeta gune horrek nolabait ekarri zuen zera energiak ere, karte horiek zabaltzen eta gainera ikuspegiz ere baratzen eta sakontzen funtzio garrantzitsua bat zuen. Eta honen azpian bihotza euskaltzale jendea jarri zuen. Gaur egun, 20.000 aztik gora dauka mugimendu honek. Kontu zarra dau eta bigarren kontu zarra Arrasate Presek, 98an sortu eta sortu izan duen edabideen edapena aipatuko dut. Horre ere, lehenengo gorputza, nire nahi dut albizkade hau ikututa nirera ekarri dira, eta 98an sortu bazen Arrasate Pres, 98an lehenengoko herrizentzen buruzko jardunaldiak antolatu ziren, eta herri zenbat itzaldi eta zenbat elkarrizketa eta kafe, edat hori eman zedin niri, ibilbide honetan eta
eragiten edaten horretan ontan toki komunikabide toki komunikabide biltzen ditu, eta zabalkundea ezezik, iruditzen bat interesgarria dela mugimendu horretan zabaltzea eta sakontzea, zabaltzea da kantitateari dagokin esakaso, begiratuta nortu genezake parametroa, baina sakontzea da eta zer gehiago ematen dugunek, ezta? Herrialdizkari bat, baina zazpi badaude ona, baina badago zazpiren artean zerbait berbia elkarrekin bakarrik egin dutena, nik ekarrik nahiko nuke tokiko menibidea laburrean, 2010an sortu zen, eta hiru urte pasatxo ditu, joan den amenduaren 3an, ekimen bateratu, barritzaile bat jarri zuela martxan, eta plazara atera zuen erdarazko ale berezi bat nun xede talde barri bati zuzentzen zen, diskurtso lanketa batekin, mezu batekin, eta tokikomen funtzioa izan edabide bat gehiago, edo teknologia gehiago zeratzea, baizik eta bihotzetik gizartera eraman nahi izan mezu bat nolabait gizarteratzea. Zer izan zait, hemen badagoela bilakaera bat ez bakarrik edapenean, baizik eta funtzioen garapenean eta aukeratan. Zen mintzalagun esperientzia esango nuke, izan daitekeela edapenaren adibide garri bat, ezta? Bera bere mintzalaguna sortu zuenetik, 1992an, 6.000 lagun batzen dira astero berriz-herri, 80 bat herri eta eskualdetan euskara praktikatzeko. Hori ere, berez ja mugimendu bada. Horretak arrendan, lagun taldeen baita, baizkita arrendan sare barriak egurtzeari begira, dakarran mugimendua. Banator ja, zera begirakoak ziratuta, gertutxoago geratzen zaizkigunak errepaso bat egitera, eta edatzen hasi ondoro, herri-zerri, mugimendu edatzen hasi ondorengoa da, topagunearen egitura. Hamazazpian sortu zen topagunea, eta berez jada zarelanean edatzen ari ziren horien nolabait gehiago garatzeko eta hori edapen lan eta garapen lan hori sustatzeko zereginen aritu gara, azken urteotan. Eta, honetan, esan dugu, egon dela, nolabaiteko mugarri bat, gure mugimenduan, 2010an etxegotan, justu areto honetan batu ginen, Euskaltzale mugimenduko bat lagun, gure atzera begirako irakurketa kritiko bat eginez, eta etorkizunera begirako gogoeta bat eginez, eta hor, 3 urteko prozesu bat abiatu zen, 2 kongresutan gauzatu zena, entzun daukiko dituzue, gure oinarri par eta eraldabide txostenak. Eta hortik, ekarriko dutena da, pixkate ari garen hontaz, ez da herria nazioa eta osatzea, ze ondorio atera genitun, eta zertzuk nahi izan ditugu praktikatu, 2012tik ona, azken kongresutik ona, eta zertan ari garen saiatzen. Nazioak ere behar du, komunitate osoarentzat pentsatutako estrategia. Ordura arte, herriei begira, ez da entzuten ondantzat. Esan honak eta tagonak asko egin duela lan herriak indartzeko, herriei zerbitzatzeko, herri gehien egoteko eta hori edatzen. Martxako gogoetak eginez. Gizarte mugimendu gisa indartu beharra, eta gizarte mugimendua izango nuke ez dela bakarrik herrikoa eta naziokoa osagarri egitea, posibleko zen da, ez? Elkarrekin zerbait handiagoa egiteko, borondatea eta nahiara, eta beharra ere, badaukagula esan. Eta hor pertenentziaren kontzeptua oso garrantzitsua da. Bagara, gizarte
osagai hauekin kongresuak bukatu, ekintzara bat ginen, eta bi egitasmo jarri genituen martxan, bata arrakastatua bezain beste. Bata izan zen topagunea 2012an, lehenengo gunea eguna izenarekin, eta gero bagoia izen aldatuta, askoikia, luze, derion, eta lasarten egon gara azken urtean, eta orduan, topa egunaren hartzea, eta nik ataratzen ditudan ondorioa dira, nagusiki jai hauetan mugitu den energia tokikoa izan dela. Eta mugimendutik gehitu den energia oso txiki izan da, oso muineko jente bat hurbildu da jai horietara, eta beraz tokikoak zentzu auki dau, kasu batzuetan herri mailan auki dau arrakasta gehiago, beste kasu batzuetan baina beharra daukagu, segura erostean, 2008ko ediziorik ez dala egongo. Esan ez dago arrakasta, baina ikasi dugu, esan dauke hori oso garrantzitsua dela. Batetik, okrezpan hori, paretxu, guk 385 ekimena eta topadun antolatzen aritu ginenean, gure prozesu hauetan, gure bazkidekin partekatze eta zer hauetan, biak jarri izan genitxun mahai gainean, eta 385 departek etzen zioten topaguna, ez genuen entzun, topagunak ez zuela izanatzen, jatematu ginen da egin genuen, eta gero, esango neuke, entzuta ariketa aktiboa oso garantzitsua dela, gure ekimen hauek edaten egitugunean, eta nago, orduan, ez genuena entzun nahi, ez genuela entzun. Eta gero horrela etorri zaigula, ez da? Aitzakeak jarri genitzake, formulan ez dugu asmatu, ero mugitzea geografikoki zaila da, ero jai asko larregi ditugu, baina iruzakat interesgarria dela gure eskutan dagoen horri begira jartzea. Eta pertenentzia sentimentu nahiko indartzu da. Oraindik, beraz, hori elikatu beharra. Bestelako gorputzaldia daukagu Euskarak 385 ekimenaren bueltan. Helburua batzuk errepikatzen dira topagunarekin, batasuna, mugimendua, eta gure mezua gizarteratzea zain, plazak hartzea izan da ekimen honen osagai potentenetakoa. Helburua Euskararen nazioarteko egunaren desinstituzionalizazioa zen alde batetik, egitasmo hau bi urte lehenago Berbaro elkartea jarri zuen martxan Durangon, arrakasta handiz, eta guk bazkideekin egitasmo, ezaugarri hauek aukiko zituen egitasmo argi identifikatzean, lurraldekako batzarrak, mintegiak, esperientzia ezberdinen truke zerak, eta ikusi denuen hone bazitzuela ezaugarriak nazio mailara zabaltzeko, eta eskuzabaitasuna handiaz, gure topagunean esku jarri zuen ekimenaren antolaketa. Kontatuko ditute 3 datu, 2013-2014 zer ibilbide egin dugun, gure baitako egituren artean, 80 euskal elkarte bada topagunean bazkidetuta, horien herenak parte hartu dute gutxi gehiago 3 ediziotan. Batean 80 elkarte eta bai ikusi duguna da, zabaleran gure baitan ez dela egon bilakaerarik, beraz, gure baitako pertenentzia eta edapen mekanismoak badutela momentuz halako tope bat, baina hortik gorako hainbat eragilek bere egin dutela ekimena. Eta hor, 2014an nolabait kontrolatzen edituen bigarren edizioa, futbol talde proposatu denien, bere egin dute, eta hezkuntzarako eragileek ere proposatu diegu eta bere egin dute, eta 2015an barriz kontrola galdu dugu, eta hori osuna.
izbakigu ikusi dugu, jende askok egin duela bere ekimen hau, eta autogestionatu dira, eta topatu dituzten modu bat, kanpaina honekin bat egiteko, eta iruditzen zaigu, gure gorputzaren zabaleran gehiago egin ez badugu ere, honek bere eragina izan duela, eta sakonago heldu garela. Eta zentzu horretan, iruditzen zaigu, arrakasta zela baitekoa ere izan duela ekimenak. Nik aipatu nahiko neuke, hau antolatzerakoan ja esan ditut osagaiak eta nola denborarik ez daukadan, horren antolakuntzan urtez urte martxan jarri behar izaten ditugun prozesuak eta mekanismoa dira benetan funtsezkoak. Auzolanean bazkideekin eztabaidatzen ditugu eskualde batzarretan, mezu apartekatzen dugu, baita kasi kartelaren kolorea ere, ezta? Eta horrela egiten dugulan eta horrela funtzionatzen digute benetan honelako kanpainek, txistua jota, eserrez. Eta etorkizunera begira, 75 harira, esango neuke, bi erronka nagusi ikusten ditudala. Bata burua elikatzea dituta, ekitaldi folkloriko batetik garrantziago ahots propioaz hornitzea ekimena oso garrantzitsua izango dela, mezua berrituz eta sakonduz, aldarrikapena eta ospakizuna jantziz, eta gorputzari begira barriz euskaltzaleok kalea hartzeko eta protagonismoa hartzeko beharra gizateratu behar dugula eta gero kontrola bat. Iruditzen zaite garen parte hori, auzolanean aritzeko esperientzia desegarri horiek ez da beste bat besteekin batera nolabait berezki plazako ekimen informa emateko, zer izan gauzara garrantzitsuetakoa txapelak, leloa, adostu zen, zabaldu zen, baina gero errietan gauzatu dena hor egon da nolabait bilakaera nagusia eta elgoi bakoitzarreko izarrek egindako lintafa izan horren adibide oso potente bat. Hiru maila aipatuko ditu. Euskal Elkarteetan egin ditugu plazako ekimenak diseinatu, bota eta horrek eragin bat edukiko dugu. Euskalgintzaren baitan egin aldugu hori, eta horrek eragin handiagoa izateko ezaugarriak aukera ditu, baina hirugarren partea da herriko eragileekin egitea eta gizartean kokatzea, eta Iñaki Martínez de Lunak ere aipatu du. Euskalitzetik atera behar dugu eta gizartean gehiago egon, eta gure ekimenetan kontrola behar dugu eta gehiago partekatu behar dugu eta protagonismoa banatu. Hor, kokatuko lehen aipatu duten ideia bat inekitzaitarako importantea dela. Nazio maila eta herri maila osagarri egitea baino integratu eta soziologiagoa egiteko daukagu. Gure kongresu eta buruan garapen horiek gaur entzun ditugu performatibitateari buruzko zenbait proposamen eta aktibazionako zenbait proposamen, baina gorputza badabe komunitatea, ez da euskaldintza, gizarteak ez bakarrik gizarte euskalduna, ez eta euskaraz ez dakina ere, ez da. Hor plazan egon beharra, eta azkenik, seguruenik gure bihotzak, nor horreitan zapanduta, askoz kohesionatuago eta askoz pasatuago egongo dira, gure gura bota egitzeko eta benetan eragin maila handiagoa lortzeko. Esker jasone, ez dakit behar bada galdera edo gogak bat bada, bazkaltzera jo nahi zin. Ez, denboraz ere mugitz gabe ez. Bakarrik bazkaltzera jo nahi zin, arratsaldean hemen egonen ez direnek, otoi beren balorazio horria albanute bete eta ageranden mahaian utzi, mire esker. Bazkaltzera goazenok, platerunean da, eta eskenatoki gaineko mailak dira gureak.
bai? Eta arratsaldean 3:00 puntua hasiko girela. Filma txiki batekin gainera, beraz ez baduzu huts egin nahi, etorri gara izanat, nesker gero arte. Bai.